Ongietorri gamer-ontzira! Gamer-ontziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongietorri gamer-ontziaren 30. atalera, 176. atala guztira, eta, denboraldi honetako ekuatorea ja pasatuta, udara begira eta apirilean. Astero, badakizue, gamer-ontziaren Twitch kanalean, astelenetan, 5:00 aurrera ematen dugula zuzenekoa, bai irudiarekin eta bai audioarekin, eta gero, horren ostean, FM-tik, naiz irratean, aste arte gauean, 12:00 aurrera entzuteko aukera izango duzuela. Eta, nola ez, geratuko da hau, entzun eta ikusteko, ohiko plataformetan, podcast edo bestelako formatuan, bideo formatuan. Gamer-ontzia Euskal Bideojoko zaleen komunitatea gara, eta gamerontzia.eus webgunean aurki dezakezue guri buruzko informazio guztia, baita parte hartzeko bideak zeintzu diren ikusteko aukera bertan daukazue. Ni Damian Madina betia naiz, eta nerekin dare Landerun Zueta eta Aritzo Driosola, betiko bezala, hau pasoek. Haupa, bai, hartzaldeon. Bueno. Esateko hone joan, erratzoia horretik gidoia ikusten jana izela, eta oso aste santu lasaiak, ez? Ez da... Bai, bueltan torri garela behazinez ikusten apuruetia zer dauen egunotan, eta bar, eta orokorrien, jarratxet esan webgune asko erdi utxik, edo ez da bekin nolan zer potolorik iragartzeko. Orduan, bai, ez dakitze segatxik izango zehazki, baina orokorrien nahiko lasai bila gara. Bai. Ni bentsat, ez da gizuek, bideojokoen aldetik batez ere ikusi dute hori Resident Evilen bederatzi hori, Requiem hori joten zan. Ostian, egon dien pixkate mugimendu horrek eta jendearen iritziak eta hola pixkat, baina ja gauza pasatuta zegoanetik. Eta gero ni pertsonalki esan behar dut, Supra Worldek atera dela hori, zela da, zerako sarbidean dagoenez, etara dau beste kapitulo txiki bat, eta hor daukate jolasteko bezala, baina hori izan da, aste santuan ia bukaerara, uste dut indala 4 egunera izan dela. Eta, da hori, movimentu gutxiko aste santua izan da, nik neuk ez dut eukidazti handirik esetan ibiltzeko, baina bai, kuriosoa da, seguramente azken txampa bat etorriko da, sudarako potentia. Hasi zara probatzen Subralanten aterauten bigarren mundu edo berri hori? Ez, hori justo, Supra World, sartu nintzen, begiratu neban, bai, Supralanda lehengoa, Supra World izango esan bigarren hori, eta gero, lehengoan dare 3 DLC bat eta beste joku bat, pero, danari DLC-ak, ez dakit nola nahi dozuen hartzea, baina, azkenean bigarrena esaten da hau dara, Supra World hau, asko handiagoa da, egia da, eta nola hartzen duten, ez dakit, oraindik, eski kontutan eduki behar da, irtenan satia, dala, bigarren kapituluaren seiren bat, zatia, eta nahiko luzeak izaten die. Orduan, Supra World hau mentzat, ematen da benez, izango da gutxienez oso ondia, konparatuta Supraland zanarekin, eta hor jendeak ejatzen da, pixkat utzik ikusten da, ez da oso ondo probatu puzliak, eta hori da, zerbideko izteak da, jendea probatan dabi, literatu egin beharko dabe, eta bete, baina nik uste dut, daukan ordu kopuruarekin bakarrik, eta entretenitu egiten dela, utxa sentitzia orain, ez dute arazo bat ikusten, eta egia esan gustatzen jat. Así que ikusiko dugu. Nik uste zerbideko iztiarraren tratua hori dela, Zuri lehenago izarraren amate izute, prezio murriztu batean, normalean prezio ordian ateratzen da, eta zuk, alako, ez da izango beta testerra, pixkat bai, baina gehien bat feedback hori ematean nahi izatu dela. Hortaz, jendeak kejatzea libre da zaten dana, baina, ezin dezu atera desastra huts bate, baina, bueno. Bai, hor egoten da, kasu batzuetan ikusten dugu aurreti asko sarbide batzuk, eduki pilo bategaz ize jokue bukatute dauela, eta azkenengo teste horretarako, ize beta bat izango esana, ikusten dugu kasu batzuetan, eta beste batzuetan, alfa proba hor, oso oinarrizkoa, eta hortik aurrera doaz. Eatela txarto iruditzen ez bat ez besti, argi eta garbia adierazten badozun,
Steamen bertan sartu eskero jokuen horri aldien, praktikoki lehenengo gauzie, irudizen da bidizen azpizien agertzen da, jokua aurretizko sarbideen dauela, eta garatzaien oinarrezko informazio bat ez, ze edukideko zen gaur egun, noiz bukatzi espero daben, nolako datuek izten da bez. Karo, askok ez da birakurriko, eta nik pentseta dut supralanden eurrekoan kasuen, askori helduko jakiela, oso joku kasual polizio mientzakoa dalako, ez, asko engantzeko ziren horregaitzik, nahiko sarbide erreza auki dabelako, zentsu baten. Eta oin ikusko bien bigarrena, eta igual askok erosi, jakin barik, ez? Zer da early access bat, aurretezko sarbideen dauenik bez, orduen igual hortik sortu lehik ez, arazo horrek ez dakitze, bolan, azkar batien botota. Bai, eta gero, puzliak eta txistiak eta ez diain simpliak, ume bate gaizki biliko esan, hori zentu hortan izan lehike, egizia da ez dutela jaso lako ez ez, Baina hori, esan duguna, berez jokua ja roadmap bat baseukan, ez? Lehenengo itxeseban assets eta jokuaren oinarrizko gauzak, bai kontrolak, pertsonaiak eta hori, gero lako bonus area batzuk, eta gero, ez? Playtestinga da. Eta tartean, beti aurkeztezien lau akto. Lehenengo aktua bukatuta egongo litzake, eta bigarren aktuan ia erdira bez dia iritsi. Odan hori garbi ikusten da, ez? Non da bizten, eta ikusten dozu. Eta nire ustez, aktuak be oraindik pulido egingo die, bukatzen da neian be pulido egingo da. Beste vuelta emango txie, bai. Nik uste dut iteratuko da bela hainbatetan. Eta ez dago arazorik, nik gomentatzen dut probatzia. Nahi badozu biztasoa jo, ez? Begiratu nun baitzen bideoren bat edo ikusi, eta benetan txukuna dela. Eta batez ere suprealan jolastu baldin badozu, igual. Ez da zehazki berdina, baina niri asko gustatzen bat. Nik proba da mongetza seguru, azkenin betiko da. Jokularrei, hor dau, inoz pasazaren Steameko jokuen zerrendatik ikuste duzu da, saiatu ingonaz, instala da duzu, gero hor jokoatu barik elitzen da ez. Beti dau, hartu emon gora bera horrek, bai, zelantzatik barik probeko dugula. Nik komente berrean, justo goizien, idazten egon azela, egunotan entzun izen dugu, zain bat zurrumurru, batezbe Metro sagako joku barrezen inguruen, egon dire filtrazioaren bat edo beste, bai jokuen tituloa esanez, bai honen bidizo batzuk itzitze. Baina gaur, justo irratsaio hasi, baina portxu eta harin hau, ofizialki iragarri dabe ondin ez dugu zer ikusi, baina titulu etxi dozku ez, Metro 2029 deitzen da, eta etxi ezagutuko dugu benetan, Xbox First Look deitzen da, zuzeneko emanaldi baten, arratzaldeko 7 ustot izango dela. Eta bueno, aipatzi harren, 4A Gamesen Metro 4 izango zana dau. Bai aipatu bot egon dizela filtrazio batzuk, baina berez dire 2022ko prototipo baten bidizoak, orduen, segurunik ikusko dugunek. Edo beste joku da guztiz, edo ez dugu antxik eukiko. Orduen ia, baina, Metro trilogizek karagarrizko arrakasti hartu deu, 3 jokuek balorazio bikaina edeki ez. Metro 2023, Last Lightek eta Exodusek. Eta, urte batzuk daroi ez honetan lanien, eta nik uste dut, tanok espero dugun bideo joku edala batez be, jazteko grafikoki, ze joku oso potentik zen dire beti grafikoki, eta hori ikusti erren bakarrik mereziduko dugu. Osak hori Xboxen aurkezpenin ikusko dugu, etxi. Joku hau bakarrik egongo da, ez da holako aurkezpen erokor bat, honentzako bakarrik izango da. Esan desu bezala, Lander, Metro berez trilogia zan, eta zago nuke liburuetan oinarrituta zegona. Kero nahiko alden zan, liburutatik. Bale. Ez esaten joan bezala, laugarrena liburutatik kanporatera duten, edo... Karo, nik berez liegoren esan, lehenengo liburuek eta lehenengo jokuek bai ikutzen bidezan, bai garratzen bien antzeko historizoa, eta hortik aurrera ja usteot asko banatzezala. Gero liburu gehiago da, beste gozaren bat edo beste urten da, orduan ez dakize puntutara ino jarraitzen da hori. Baina esango neke aspalditzik ja alden du dizela, bideo jokun, liburu mundutik. Bale. Bueno, ikusi berkoa. Beti esan dezu bezala, grafikoki azkenegoa bere garaien atea zutenean nahiko txundigarra izan zen, eta berri hau. Ez dakitera, honek Unreal Engine erabiltzen zuen? Seguru, esango neke baietz, baina ez dakit. Da berez estudio ukrainar bat, jokuen naiz eta Moskun girotuta dauen.
Ukrainerra dire, eta ez dakit, seguru, hor ikusteko aukeri bat gozu boto, baina... Ba, izan da beti oso potentie, gero ganera, nik uste joku dara gazpazela atarabiela, ez? Hobetutako bertxinio ere mate do beste, grafikoki aldaketakaz, ray tracing, izpizien trasaduri eukiban azkenak. Baina, hombre, claro, lokako etxeko holan porrolan, ray tracing batez be, suposatxeo baietz. Zaten, Juan, honen hauekuntza bintzat ez da hila izan DLSS bosta zan, aurrekoan itziten jarro ginen. Hori zintzat, ez da hila izan. Bai, ez dakit, Unreal Engineek egin dagoen, baina, bueno, berez osteagun atzaldian esan dozu, ez da, Lander? Hori da. Vale. Ba, adiego miako, Hori izan da nahi badozue, albiztik esgoaz betiko moduen, eta ia zer dakarren oingo erratzaioak. Hori kareta sartzen du. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Aipatu dugu, igual, aste santu nesta lagonon albiztean dirik eta bar, baina egize da azken urtiotan indie jokuek bere txokoa bere ganatzi lortu da bela egunotan, apirileko egun honetan. Ze estudizio independentiek osatzen daben The Triple I Initiative bueltan ikusi dugu. Ekimenak batez be indie jokuen aurkezpenak, bidizioak. Azken finean, talde hau da indie estudizioak osatu da benalako topagune bat edo esango dugu, gitzi gora bera. Bertan, urtero itzen da bena da olako aurkezpen simpletxu bet, ja junda evoluzionetan da gaur egun egizizan ikusgarritxu hau da, regargarez hau da. Eta, gitzi gora bera, 41 bideo joku batu da besoengoan, orduan askotxu egon dire, baina onak harko duguzenak, interesgarrizenak edo pentsetan dizinak izan dire. Izango dire, lehenengoa jasagutzen gendun bat da, Castlevania Parrise barriro pasesan bertatik, Evil Empireen Castlevania Belmont's Curse. Eta, bueno, egizea eskula itxi datu askorik, baina bai pase dabe alako garatzaile ikasiniko elkarrizketatxu bet, puruet bideojokuen oinarrizek eta zalantza horrek argitzeko helburu egaz. Segun ez baduzu ezagutzen, honi dire Dead Cells-en garatzaileetako batzuk. Eta gara, orduan asko petxetan gendun, 2.5 Castlevania honegaz, barrio roguelike baten aurrino inela, edo, horrako elementu batzuk hartuko bizela. Eta, printzipioz, ez da holan izango. Egize da, Parisen girotuko dela, gero Castlevania, Draculan gaztelure, sartuko garela, hor ikusten dire arma desberdinek, eraso desberdinek eta bar, baina, printzipioz, Castlevania klasikoan egiturie mantenduko deu bideojokunek. Batez bai patzen dabez, Castlevania 3, bai girotxe, historizo, apurbete, oinarrizko jokagarritasun aldetik, eta gero Super Nintendoan ikusi gendun Super Castlevania 4 borroka aldetik eta zigorra erabiltzeko beren mekanikan aldetik, hor ikusten da kulunkatzen Belmont barri hau, zigorra erabiltze kulunkatzen, hainbat jauzi egiten da bar. Eta, orokorrien barriro ikusi dugune oso ikusgarrize da, niri bentsat estetikoki pila guzti da, koloriek asko jokatzen dugu, ez eta 2.5 da izen badiko bere, nortasune, bere ispiritutxo hori, eta oso itxura politxedeko. 2026 aurten estreneko da, ez dakigu noiz, espero dugu ja laster, esati, baina plataforma nagusietan ikusko dugu, ordenagaioetan zein kontsola nagusizetan. Hori da, Aritz, zuri ze bibra emoten dutzu honek, zuzala Symphony of the Nighten salia. Oso zaletua. Aberria esan berra dago. Castlevanian ebilina izena da Symphony of the Night, eta ero Aria of Sorrow hasi nintzen hiltzen, ez nuen pasatu. Hortaz, nire kontekstua oso limitatua da Castlevania munduan. Beti da albizte hona Castlevania berri bat izatea, baina estilo artistikoki eta mekanika aldetik, estilo artistiko aldetik oso berria irutzen zait, eta ez ditain beste gogoratzen Castlevania bat, gehiago maten diate beste jolas batzuk ikusi izan dituguna azken aldean olako Metroidvania jolasena. Mekanika aldetik irutzen zait igual oso azkarra. Bat oitzen mazea Symphony of the Night pausatuagoa dela,
kontrol ortopedikoakoak diela, igual berregeri utzen zait. Azken finean, baina, jolaz guztiek azkenean ikusi dugu, ez? Gehien evoluzio hori izate dutela. Ez da genero berdina, baina ezin dezu konparatu Dark Souls bat, Elden Ringen edo Sekiroekin azkartasunakin. Azken finean holako evoluzioa dago. Gero bakoitzarei bat edo bestea gustatuko zaio gehien, baina, ez zait iruditzen Damian porratuko tenik, aukera aldi maukat igual porratu bai, baina erosiko tenik Castlevania hau. Ni jarraituko Symphony of the Nighten remakean zai. Baina, claro, remake horrekin jokatzen duzu asko. Ze da, zeurazki bere generoan top jolasa. Hortaz. Baina, ikusi behar. Bai. Eta nik uste ganera gaur egun behondo sartu dala Symphony of the Night, ez? Apuro txukon dute gaur egun plataformatarako oso pixel art, oso estetika berezizedeko. Eta hori aldatzi kaltegarriz izango zen. Castlevania honen kontu edo nik ez tala Metroidvania bat izango, Ulertzen dutena gaitzik, linealtxo izango da, bai gongo dire mapa labirintikoak eta hori dena, ez? Baina arcade estilo ez da izan, ez? Castlevania klasiko hauen oinarri horrek bai mantenduko deuz. Niri hori izantera, bai guztia dute, ulertzeot, azkenin Castlevania mota asko dauz, eta batzuk asposak gaituko dire bestikaz baino. Baina, mintxet, sagien berpizkundu honetarako gauza politzia izango dela irutziate. Horea, bentzeta agertzea, ze Konami baki guzen bai zagan hola hiltzen ditun, eta, gutxen ez da bilda. Así que... Hori da. Bale, Castlevania itxitxe beste batera goaz, ene bana ezagutzen, eta ez dakiz egaitzik, baina, alde batetik bai, itxasalduko txuet zindan kontu, baina Thick as Thieves bideojokue, ez da lehenengo biderra, ez da iragarpena, ezagutzen zan lehendik, baina bai pase da de AAA iniziatibo honetatik. Esateko, maiatzaren 20 estreniko dela ordenagailuetan. Joku hau da berez, Warren Spector, Deus Ex originalan, besti hainbaten artien, zuzendari zen bideojoku barrize, Other Side Entertainment, estudioa prestedeu hau garatzeko. Eta, berez aurretik eneban jarraitzen, ze iragarrezan nien, esatezan PvE joku izango zela, jokalarizen kontra, zen jokalarizen ingururin kontra, proposatzen eban bideojoku mota bat. Baina, oin dalak itxi, Spectorre komente ban, egitura hori alboratu ingo biela, eta horren ordez izango zela, bi lagunen arteko kooperatibora bideratutako immersive sim estiloko bideojoku eta da. Deus Ex edo Dishonored, Prey alako bideojokuen estiloko joku barri bet. Esan duten moduen, bi lagunen arteko kooperatibora bideratutu dago, bi lapur izango gara, lagun bategaz, eta, lehen pertsonan bizitako lapurretak izango dire ardatza hor ikusten da, ez? Objektu desberdinek erabilitze, inguruni berara erabilitze, lapurten erabiliko garela, horlako, ez? Altxorrak hartzen eta gero gure karta edo mezu hori izten bertan. Eta egizan, ikustetenak pilara karretzte, igual, kooperatibora bideratuta purruete saia hau izango dela, ez? Olako joku batez gozatzie. Baina gintzen da bena da, olako misino nahiko motzak, nahiko laburrek, harin bukatzekoak, baina zetasunez eta erronkaz betetako ingurunietan. Orduen, hau barrure doa eta jokatzeko, gozatzeko aukeri dekogun. Honeko horatu ipila bat Dishonored, Neri bai, ikusi, gero, ikusi dako dugu ze puntutaraino helburuak Garbidaren, eta jolasteko modua asko aldatuko da horren arabera, gero botereak eta euskalo. Baina itxuraz, desde luego, Dishonored pila bat. Bai, dalako Dishonored Team Fortress B, apuretu, humore puntu bateko bai, orduen, bai. Nahiko itxura hona. Esan dugu modu maiatzaren 20 estreneko da horren agaiutan, baina Spectorek komentea baina gaitzi, asmoa da etorkizunien PlayStation 5-eko eta Xbox Series-etako bersinuak begotia. PC-ko beste joku baten ganagoaz, oin, aurkezpen honetan iragarri berri dan, Don't Starve barrize ezagutu dugu, Don't Starve Elsewhere, dala jarraipen bat, Don't Starve B izango zanagitxe gora bera. Nahiko ezagunen izan bideojoku egun dela urte batzuk, balako biziraupen, esplorazio, borroka puntu bete eukitzen man bideojoku oso estetika berezizegaz, batez be Tim Burtonen, filmietako
apurete, estetika ilun hori, girotxe ilun hori gogorak hartzen daben atal grafikoa deko bideojoku honek. Eta, bueno, honetan, emoten dugu mundu edo bioma barri batzutara bideatuko dugule, jokagarritasun premisie berez mantendutzen dabe. Baiko gara, ez? Gu bakarrik edo, kasu honetan segiduen ja kooperatiboan, beste lagun bategaz, gure basi eraikitzen, baliabideak biltzen, monstruan kontra borrokatzen, azkenean bioma desberdinek esploratzen, mendizega aipatzen direko, basuloak, errekak, tanetariko gongo da hor. Eta hori, azkenean, lehenengoagaz jenti oso posik ibili izan, egiz da gero, bai ukibala egunerak eta edo espantxino kooperatibo bat, batzuk horregaz hotz geratu ziren, eta bar, baina, bueno, denpori ukida bez, Claykoak, Clay Entertainment Studiosokoak, eurreko dana hobetzeko, barriro hartzeko buelta bat emoteko, eta egiz izan, aurkezpenak oso itxurona deko. Lander, trailerra ikusten ari gehan ez gogoratzen aurreko Don't Starveetan kamera 360 gradu giratzea zegonik. Nik uste lehenengoan ez, gero DLC-ek eta hori, hainbat eguneraketa da hainbat eduki gegarri ukiduz, originalak. Horren ez dakitze hor gero aukeri egaitzuko bien, baina esango neke lehenengo bertzinoan ez ni horretan ibil nintzen bere garaizen. Kurioso da. Aber, jarretzen du estetika hoki berdina izaten. Igual esan nuke orain pixat detaile maila handiagoa eta kalitate gehiagoko irudia euskala. Eta hori, oso ondo jarraitzen duena, estetika horretaz gain, munduan objektu batzuk 3 dimentziotan daude, eta beste batzu dira, bidimentzioko sprite bat, zu giratu ala munduakin, sprite beti zuri arpegi ematen zula zela. Oso kurioso da, baina. Formulak ondo funtzionatu zuen lehenengoa bentsatu oso ondo, gero zantzen DLC batzukin eta pixat alako tirabira bat egon zen. Nik uste publikoak Don't Starve guztoko zunak ondo hartuko dula, ze badaki zer aurkituko mundu honetan. Pentsatzen hartuko zituztela mekanika berri batzuk, munduaren mapa berria izango dela, eta alako ari ezberdinak egongo diala, baina esan zuen bezala basikoki Don't Starve 2.0. Bai, Clay da estudio bat, nik uste zaretzen astutu geratzen dana, baina Don't Starve begaz batera beste hainbat bideojoku handia tra da, bez? Sank eta Mark of the Ninja atostez burure, azken hau niri batez asko guztia jaten bere gara izen. Eta hori, ondino topera da biltzala erakusten dabiz, osake gogotxo hau ikusteko, ez dakit komente batean, baina Don't Starve Elsewhere-ek ondino esteko kaleratzea datarik, espero dugu aurten estrenetia, ez dakigu, baina momentuz behintzet PC-erako bakarrik izango dela iragarri dabe. Urrengo azbe gauza bera pasatzen da, Proof You Are Human, ikusi gendun lehenengoz, dala 1000 Cross Resist taldien, hau da, Sunset Visitor estudioan, 1000 den garatzaien bideojoku barrize, eta nahiko aurkezpen eta proposamen berezize dakar. Ikusengo gara, gizakize dala petzetan daben adimen artifizial bat, eta ibili birko gara, makinien kontra, esalako kaptza edo puzzle moduko batzuk betetan, aurrera etxeko, aldi berien nahiko historizo berezize konteko dagoela moten dugu, segusto 1000 Cross Resist novela visual ez, baina aventura narratibo oso potenti izan, historiz izan nagusi bertan, eta orduen beste indi, oso berezize da, oso erakargarri zebentzet, alako jokuek guztoko gogoko dekizen entzat. Trailera ikusi horretik, txisteetan joan, kaptxak, titulua irakorreta, kaptxak ebazteko jolaz izango tezan. Eta kaptxak sartu egin dituzte. Kuriosa da historia ze ematen du, interesgantea ematen du jartzen zaitun premisan. Bai, da grafikoki bieneko berezizte da, lako zoramen asko ikusten da ez, ideia abstraktu, baina ezagun asko aldi berien. Zakitzen, niri bentset estudioa asko guztia datela jakine, beste da jarraitzu berrekoa, zantzari parik. Bai. Jarraitzeko botoiari sakatu dut nipe, eta ikusiko dugu, nola doian. Gero, hor pertsonaia agertzen dena arpegi hori oso GLaDOS da, portalekoa. Bai. Robotan nola dan jarreta. Bai, zuko ez gero beldur puntutxu bet egongo gara. Ez da monture baten hor ikusten da apurtxu bet. Ez da dana Windows XP-ko, fondo ondo koloretsu hori baina gaiz hauko du jokuek. Baina, ikusi berko daia nundi datorren.
Justo pasan hastien, Telegramiko, Gemerontxeako Telegram taldein jartzen deban, Graveyard Keeper oparitzen ibili zirela, eta berez, oparitzen ibili ziren, bigarren jokue iragarri bielako. Graveyard Keeper 2 pasesan orduen, de Triple I iniziatif honetatik. Eta, bueno, ondela urte batzuk estrenesan joku original horren premisi berreskuratuko dugu. Hau da, izango dalako Stardew Valley bat, baina, bueno, kanposantuetan kirotut, ez da izango horren koloretsu horren politxe, zombisek eta bestelako monstro batzuk agertuko dire hortik. Eta orduen, alde batetik, apurruet, simulazio edo kudeak eta bideojoku bet, nuen ibili birko gara gure kanposantue atontzen, gauzak, baliabide txukuntzen, bestie. Baina ongo honetan, emoten dut Tower Defense mekanikak be getxuko da bezala. Olako herri bat kudeatzi ez arduratu birko gara, ez da kanposantu bakarrik izango. Eta, zenbaitetan, gure defentsak jarraitze, kokatut eta bar, zombizen da bestelako monstruan erasoari aurre eitzeko garaize be etorko da. Lehenengoa, nik uste pare baten oparitxo da bela, bentsat Humble Bundle dalako pilo baten egon izen da, hainbat bider segonda vuelta gaurtik, eta nahiko balorazio onak dekoz, ez da esen, joku arrakastatxu bet orokorrien, baina bai bildu deuz balorazio onak. Orduen, hobekuntza honek hasia, urrengo mailara iristi lortzen daben, azken finen, zan dugun Stardew Valley estiloko joku izen da, aukera gana dekoz jente pilo harrapetako. Kuriosa, Lander, ez dakit lehenengoa bazauka, baina hor momentu baten ikusi da, ematen du baita ere, ez da izango faktorio hainbete, baina alako produkzio lerroa jarritzazketzula, ez? Moten du, bai ez, lehenengoan ez dakit, ibil nintzen, bere gara izen apurtxu bet, hor, sartu nintzi jokuen, baina menetxozen eskaini horren beste orduen, ez dakit zegoen bat. Ez dizonatzen, zaukalik, eta hori ikusia da kurioso nintzen. Tower Defensean are, ondo badin bada, kurioso izan laizke. Eta nik uste ondo geratu daitekela. Hau honek be, printzipioz esteko kaleratza datari momentuz, baina PC-erako izango dala iragarri dabe. Beste bategaz goaz, hau ezagutzen eban, usot aurreko doindela bi Steam Next Festetan agertu izenan bideojoku edala, Death as Disco deitzen da. Eta, garatzaileek iragarri da benez, aurretezko sarbidien maizaren bostien abiatuko dabe ordenagailuen. Proposabena oso berezize da borroka joku bet, Batman Arkham sagien borrokak edo Shadow of Mordorren borrokak oinarri hartzen da bezan joku bet, kolpie, konboak, kontrarasoak, saiestiek, apurut olakoak batzen deuz irude formatuen ingurun egiten. Baina berezitasune da, Death as Disco horregaz, musikiri jarraitzen ibilko garela, olako dantzalekuetan. Eta, printzipioz, abesti ezagunek izango dire protagonista, orduen abesti ezagun horren erritmoa jarraitzute jo bierko dugu, saiestu bierko dugu, puntu gehiago lortze joango gara. Orokorrien Steam Next Festetan izugarrizko arrakasti lortu dugu. Baina, aipatu duten agaz batera, gure abestizek gehitzeko aukeri egongo dalako, orduen, karo, jenti dabil bere pertsinoak, bere modak, bere eraldatxik sartzen. Eta, aurkezpen politxegaz, zenin puntuazio taulak eta alakoak sartu hundez, oso joku erritmikoa da, borroka ekstire dana bakarrik. Eta hori, arrakasta nahiko txulortu eban, orduen beste bat, jarraitzekoan, iribitzet pilo erakartzez, Batman Arkhameko borroka ikaragartzik iribitzat, orduen, oneri beste buelta bat emotiek erabaki izugarri iribitzat, eta aurkezpena be ikusteko da, horre ikusten da, une nahiko psikodelikoak eta nahiko zoroak, osak, barriro beste bat jarretxu beharrekoa, eta ja, aurretezko sarbidea zelan hasten da. Lander, ulertzen dut, musikaren ritmoa jarraitu hor baezu, horrek kontatuko izula konboak eta iteko, ez? Ritmo ondo damakizunez. Zure musika sartzen duzunean ere jolasak automatikaki identifikatuko du musika horren ritmoa eta? Usto oso zerren bierzala hartzeko, bai hartzen deuz, ez? Hori, erritmoa, volumena eta kontuten hartu nazken finien, ez? Bai hartzen deuz oinarri batzu, baina usto zuk aldo zule finju edo tresnaren badagoela horretarako. Vale. Karo, garatzaile gomendatzen dabe, adibidez, Twitchen basa bizen edo edukizortzaile basera erabili jogukok abestizek. Ez dela, moztu ingo dutxu, baina, badauz horra aukerak betxet gure etxien lasai jolasteko beste abesti honekaz. Urde mazkenien, bai. Idea oso nahi dutzen zait.
Bai, da, bolta, demotiez, gitar hero talako jokuen estiloari, baina honetan, borroka joku beti zen da. Eta, de hecho, norbere kantuak jo eta fintzeko aukerak eta aspaldi datozen gauza da, pentsatzen dut ez, olako gauzak, batez ere gaur egun ez, daren tresnekin eta ia egin garria diela. Esan dozu bezala gero, ezingo dozu streameatu edo, segun zei pintzen dozun, baina nik uste dut gaur egun ja txukun egiteko moduan, bai, eta ez, olako ritmo joku batera, norbere musikaken jolastea, Betia, aserto bat, zabi zelantzari parik, bai. Streameatu beti laizkitzu streameatu, karo. Gero desmonetizatzei zue igual, edo bideo grabatzen dizuna kendu iten dizue. Baina streameatu bitartean ezo musika jarri laizkitzu. Ja, esatu zuzenekorako ondo. Bai. Ja. Kera horti bideo bat ateratzen abezu YouTuberako edo Twitchen bertan geratzeko, hor ja, hor bai arazoak. Bai. Eta horan ekarri notxuen edo nabarmendu guren eban azkeneko bideo jokue Over the Hill da, ontxe bertan iragarri daben titulue. Eta hau da Absolute Drift eta Art of Rally garatzaien bideo joku barriro kotxiek izango dire protagonista, baina engoan ez direz lasterketak ez derrapiek, ez? Horren ordez, SnowRunner edo Mad Runner estiloko bideo jokuen patxadie, bidaizek, apurretez, hori da izango da helburue. Auto klasikoakaz, bai bilbide, arriskutsuek zeharkatu biherko dugu, nahiko estetika berezitzea, oso simple oso berezitzue. Eta hori, benetan itxura oso politxeko, bat ezen lagunikaz jokatzeko, eta lasai batien ibiltzeko. Eta hori bakarrik, aprieren 24 probaldi bete egongo dela, playtest bat egongo dela iragarri dabe, estimetik bertatik izena amoteko aukeri dau. Osa, garitzi, igual hau, ez dakitze, zure estiloka esango da, baina igual iragarri alzai gaitxu, ez da, bai. Bai, diratzen dit, alako, esan dezun bezala, ez da lasterketa, baizik eta gehiago da desertutik autoterrenoakin ibiltzea. Momentu batzutan gogoratu jate paisaiak pixkat, naiz eta ez da estilo artistiko berdinen nahi da Seibol, alako desertu eta hoiekin. Baina Journey nagoen azpentzetan. Baitare, Journey eta baitare pixak gogoratuit, analiziak harri nona Sword of the Sea, hareke desertuko mapatzutan antzeko da aukala da. Jolaza politan baten du, pixkat lasaitasun horri biltzea ikusi harkoa edo, ematen du, irukotxe ikusita kooperatiboa izango dala. Derrigorrez kooperatiboa izan beharko duen, edo banakabiliako zean. Gero, ematen du gainera, horrek momentaten ikusi da, hola jartzen dituzu alako utsunea pasatzeko, eta ondo ongoletzatek kotxe bakoitza bere zaborra edukitzea, eta guztien kombinazioa berri izatea mapa bat pasatu izateko. Así que ikusi horko. Baina bai, hasiera batean, bastante eragarri nau, eta gia esan ez nuen. Esan dozu zen gauza danak, sartuko da, printzipioz, berez zingo da, 3 lagunekaz jolasteko, abenturatxu bat, ez da hitz bakarka jokatzeko aukeri gongo da, baina bai, automota desberdinek hartute, da baliabide desberdinek sartute autoan, bidaia hori erresteko edo komplikatzeko aukerak egongo dira, orduen hortik doa apuruet, bai, bideojokua. Oso ondo. Alaren Lander uste, ditelu bastantez gehiago erakutsi zituztela, ez? Bai, hori da, aipatu dugu moduen, 40 bat bideojoku egon ziren, adibidez, batzuk ezagutzen duen, beste batzuk ez, Neverway, Alabaster Dawn, alakoak egon dire, igez estren esan Kern eskalatze jokuen doako DLC bat, iragarri dabe, gero Super Battle Golf edo Warhammer Survivors, berez oinartien PC-erako iragarritze egon dizela, kontsoletara helduko dizela aipatu da bez bertan. Horitzen nahiko aurkezpen ekimen bereziz izan da, nahiko politxe, joku oso interesgarrizik egon dire. Eta horretaz aparte, garatzailek azbel karsetak etxeko aprobetxe dabe, informazio pio dau, nahiko ondo, nahiko txukun. Ikusten dago betzen doa bizela, formatu niri buelta padre bat emonda fintzen da bizela. Eta horize, Game Launchen bertan ikusko duzuz bidizoak edo ekimen osoa ikusteko aukerioko duzu. Bai, azken finean, India hauetan eta askotan altxorra topatzea dituzu ezautzen ez dituzunetik, ez? Adibidez, batipat azkenengo Over the Hill dau oso kurioso egin zait, eta benetan interesgarria, eta adibidez, Graveyard Keeper lehenengo ikusitan haukan da etzin tiratzen, baina bigarrengoan orain
monetizazio puntu horrena izan dezakena, ez dakite, izango duen gero. Eta bat, Tower Defensak gustatzen zaizkidela, atentzioa ekarri dit. Hortaz, igual merezi gola, landar, imaginatzete igotzen dezunean albistea hauekin eta beste batzukin, biztazoa bota beharkoetela. Zebetia, jolaz, beste publizitate izaten ez duten hauetan, altxorren beti goten da gustokoengo zaizuna. Así que... Eta lehen aipatut hori Over the Hill kotxiena, ez dakit ezagutzen zen duen Art of Rally, baina... Art of Rally nibilen itzan eta gustatu zitzen. Esan rallyen gehiago gustatzen zait Superbuden Rally. Bueno, ez dakit, hola izan hau, pero... Bai. Baina... Rally etxe, ez da bai. Hori da Rally etxe. Justo egunotan barriro gona zentzuten, jenti oso posi dagoela jokunegaz, eta garatzaile ganera, hobetzen jartzen dagoela, garatzaileek, kobratu behar da euskeraz dagoela ganera. Eta neko gauza politxek irakurritaz, osak, ni behian no seltzen dodan, eta mongoetzat aukera txuet. Bai. Bueno, indiak alde batera utzita, pasatu ergean Nintendora, egunotan, Nintendok Rhythm Heaven Groove izeneko jolatza horren kaleratzea iragarri du. Aurtengo ustaiak bian aterako anik, eta esan dutenez, bai Switch zarra aukatena, Switch lehenengoa, eta baita Switch birako aterako da jolasa. Jolasak, jolas mota hauetako betiko premisa mantenduko du, azken finean, musika edo, askotan musika ez dagoten, ritmo bat jarraitu behar izaten dezu probak pasatzeko, eta hortan oinarritzen jarraituko du. Nik uste bere formula, exitoaren formula hause dala, eta zertarako aldatu, ez? Hori da. Orain gainera, edizio honetan, txunku musika hile japonearraren abestiak eta doinuak izango ditugu, probak sortzeakoan eta, beraz, puntu hori gehiago izango dugu. Eta gogoratu behar dago, frankizia hau, igual hainbeste hitzaizu ezaguna izango, baina Rhythm Tengoku izeneko joko batekin hasi ziela Game Boy Advancean. Baina nik uste gehienok ezautzen deuna dala frankizia hau, Nintendo DS-eko Rhythm Paradise jolaz arrakastatzu eta hain polit arregatik. Alare, lehengo jolasa japoneako esklusiboa zan, baina gero nik uste ondorengoak ez dautu egin zela. Eta, esan bezala, proposamena oso simplea da, landarrek leheno, aurkeztu egun indie hori death disco estilora, hau da, musika edo ritmoakin batera aprotxatu behar dezu jolasa pasatzeko. Eta oso ondo egiten zula, nirentzen Nintendo DS-koa nibilintzan eta gustatzen zitzaidan, nire arrebai izugarri gustatzen zitzaion, Rhythm Paradise, beraz, gomendatu beharko diot, lehengo Switcha dauka, así que, bera, jolasa parea behar. Nik uste Nintendok, olako jolasa ateratzen ditula Switcherako, eta diala joko oso egokiak, jende bat, ekartzeko igual ez dena oso... Oiko bideojokotan ibiltzen dena. Bai. Nintendo DS-en azken arrakastien gakoetako bat hori izan Wii-na eta Nintendo DS-ena ez bizena, beste publiko mota bat erakartzi lortu biela, eta lako jokua ez izan, azkenin Rhythm Paradise, nik behiz hartu notxosen ordu piloa, eta asko gustatzen jate. Eta izin da gara izolako, asakau berreskuratzeko eta Switchera ekartzeko, ez? Aretxe oste, orokorrien, ustot, momentuz bi mini joku, baino ez da bezala erakutsi, batuntxe ikusi dugunez, horre, sukaldien da bilela, parazkizek hartzen. Eta aretxe oste, printzipioz itxura batien, mandoko botoia, botoia erabilitze bakarrik izango dela. Petzetan eman, joikon agaz batera, joikoneko giroskopio ezaugarrezekaz batera, sozer galko zalain, baina itxura batien ez etxe moten dugu. Igual bizek altzela erabili, baina, Eta hori beste minio joko ikusi beharko azkenien. Errazizia purutoria, ezagutu barik deskubritzen joatia, ez dena jakitzizlako da izan. Baina, ia zenbat batzen duzen joku barri honek. Nintendo DS-koak pantalla taktilarekin tak-tak egiten zaukan, bere puntua. Ez da, gero kombinazio batzukin bertzean botoiekin, ez gogoratzen hori, baina. Nik hoxe komentatzen, Joan, espero nula Switch berriaken ez daugarrekin, joikonakin edo ez dakit...
Xagu bezala ibiltzeko ere badago aukera, horrelakoakin minijokoren bat ateratzea. Minijoko mekanika berriren bat sartzea. Ez da egiten, Switchak badauka kamera aurreraka zure arpegia grabatzen duna? Switch bizek badeko kanpoko kamari, baina bestela ez. Atzekaldean ordea. Eo zure... Ez aparteko kamari deko. Bai, hori bai. Webcam moduko bat, bai. Esatean joan, igual olako gailuekin ere mekanika berri batzuk sortu, ritmoa jarraitu erdezun kamarakin mugimendugun batzuk egin da edo, ez dakit. Baina, bueno, espero ez da hiela izan, botoia bakarri sakatzen, ze pixe bajonazo izan horitzateke. Ja, suposatxe gero komplikiko gara asuntua, Arrezen Paradise amaierarako nahiko komplikau esan, bai, simple aztezan, baina gero proba, ojo, ziren bapa ezerrezak izeten. Nitzako bentset, nero jentie igual trebia bizango da ez, baina, bueno. Eta pentsen nahi dut hori, komplikiko dizela, da gongo dizela beste mekanika edo zaugarri berezi batzuk, baina, karo, arretxo guztien da hori da, jakine Switchek berez, giroskopia dekola, eta justu mini jokua ikusten zule ez, eskuen mugitzen da holan, horretarako pentseta daula ilutxeate, baina, bueno, auskalo. Bueno, ustaiak bian, jolasaterako da, beraz, udarako nahi bazute joko divertigarri harin eta fresko bat, hamen dago bazute. Udarako nik uste perfecto dala, bai. Bai, nik badaukat, jokuren bat, jokuren bat, baina egia esan nahi sekula ibili. Eta badaukat, lantxo bat pendientes, erakartzen nahi, baina, bueno, sekula nahi animatu. Inbiako da, rankingen bat, eta daukatenetatik aukeratu bat, eta animatu, ez ez. Bai, nik uste du miek az daulan, batez be, arrakastatxuk izan dizela urte luzez, Just Dance eta olakoak, ez? Uizotzenak. Bueno, bai, karo. Bai, ja... Erritmo joko baino gehiago die, ez? Igual. Ja, eseleke bai. Ja, dantza jokoak, deitze dutan nik hori, ja... Bai. Bai, batez ere, igual kamerakin, ez? Jolasteko horikin eta bere garaian, eta... Roi hortara, esaten dute, manduakin eta baino gehiago. Ezaztu Star Wars kinetegaz, inoz bez. A ver. Kuriosa da, bueno, anekdota bat uste maia ezartzen, Kinectak gehien ikusi dutenak ez diala bideojokotan izan, baizik eta ikarkuntzan izan diala, ze kamarak oso ondo datoz, bizio estoreskopikoa, ustet infragorriare badaukala, gauza horietarako, ez da izan berdola, plataforma super ondo. Ikusie pila bat, ikerkuntzan. Bideojokotan, ez dakit inoiz ikusieten, igual, betiko korte inglés, horlako atera junda, baina bestela, inoiz ez da ikusi. Kinek da jolasean. Habitxo. Kurioso. Nik uste dut Euskalian eta bai diteziela, txapelkotak eta dantzanak eta erabilita, ez? Kineta eta kamarak eta hola. Baina bai. Txatina epatzen dut mutur beltzek ia matrat probeba dugun. Enean ezagutzen untxina bilbegira. Matrat Death uste da ditzen dela joku eberez. Dala 2008 zen Switcherako estrenesan Nippon Ichin bideo joku justo, nahiko ezaguna dizela japonierrak. Eta, neban ezagutzen, baina ritmo joku nahiko politxea lan botu betxera orkezpenak kristona da. Osake betxe hobe kontu den hartzekoa. Bai, begiratu bat jotzeko, ez? Ranking egiterakoan. Hori da. Nik ez duen ezagutzen, egia zen. Ondo, apuntauta. Eskerrik asko. Bueno, eta erritmo jokotatik nola baiteko beste igual erritmo joko bat ere zalik, Baina, kasu honetan, euskerazko bideojoko berri batekin gatoz, eta oingoan, bada, ez da joku indie bat, esango duguna, baizik eta joku nahiko handi bat, Sifu zoragarrisa, gure hizkuntzan gaindileiken joku bat da hemendik aurrera. Ze Josu Igoa sale eta itzultzaile veteranuan lan berrisa da, eta, bueno, berak idatzetako albistean bertan, ikusleike bere perspektibatik nola erakartzen dagoen, joku mota honek, eta gero, nola iristen den, txinatarrez entzutera jokua, euskeraz jolasten den bitartean, euskerazko testuekin. Eta, bueno, PC-an eukiko dugu euskeraz, momentuz, ez da izango ofiziala, itzulpena, baina Gamer Launchean sartu eskero eta euskarazko itzulpenetan sartu eskero, eukiko dugu, PC-erako, Windows, GNU Linux eta MacOS-erako bertsioak prestatu dituenak Josuk.
konboak, desbideratzeak, saiesteak, eta azken finean, Slow Club taldearen maixulan hau arte martzialetan zentratzen den joku bada, eta saiatzen dena da arte martzialen film klasikoen ikusgarritasun hau ipintzen, ez? Gure eskuetan eta gure mugimenduetan. Proposamena bereizgarria da, badauka toke berezi bat, eta egia da, azkenean, hasiera batean gala gazte bat, mendekua bilatzen duguna, baina berpisteko almena dauka bere adina galtziaren truke, ez? Badauzkalako pitxi batzuk ero, eta horrek apurtzen doian enean, zahartzen doia. Hiltzen zan bakoitzean, pixka zahartzeza, bizitza barra txikiagotze jatzu, baina, ezagutza, ez? Eta borrokarako gaitasunak areagotzen dotzuz. Eta hobekuntza iraunkorrak desblokeatzen joango ga gure mendekua bideratzeko. Orduan, doako eguneratzeakin arena, ez? Modalitate bat askatu da, ero eskuragarri pingi da, erronko mordoaekin, eta hau euskaratuta dago, así que, ez dago aitzakiarik, ez? Hori da, oingitzia, justo, hau, euskaratzea hau lagun batzutatik dekogu gemilauntzean. Ez dugu aipatu oinartien, justo Josu Herribilda apurrete bertzine batzuka zarasoaka, ez da bar, konpontzen, gure bere laguntzen ibili gara. Eta printzipioz okeresperna behien jadana konpondute dago, bertara sartu nezkero, bilatzeko bertzine desberdinetako itzulpen hau, ondo ibili bierko zan, bestela montoke bat, eta Josu gaz batera konponde saietuko gara. Claro, hori dauka ona, ez, gure komunitateak. Euskara, ez, zela da, euskal komunitatea oso txikia da, eta horre dauzka gauza txarrak eta gauza honak. Kasu honetan, laguntzeko prest, gemelontxea.eusetik sartu, Telegram kanalean sartu, eta bertan segituan, ez, lagunduko dutzu norbaitek. No, hori da. Bentsat, esango dutzu ezin da bela, hori ez da. Bai, eta niri Sifu bere gara izen pila guztiaten, asko maite dodan bideojoku da, luzu betez, euskara zeukitzi, ganera Josu mailegaz, itxulpenak oso ondo etxen euskaratziek maila bikainera guztien dugu, alor horretan, eta hori, gozamen etxean. Esango dugu dela, bideojokuen euskaratzailerik trebatuenetakoa, ez? Esango dugu, igual gehien itzuli da benetarikoa, seguro. Ibai oian gurunegaz batera hor pari egiko dire bize porroka. Horregaitik ez dut esan gehiena, baina gehien da benetakoa. Bai, bizek parien eta bizek maizu dutxek, zentzu honetan. Eta beren lana da eskertzeko, bai, eske pasada bat, voluntariok ibiltzi olako joku ezagunek handizek, batzutan super handizek ez datutan ez horren beste, baina esken barditxo, gogoko dek izan bideojoku honek hartunde da euskeratzen ibiltzie pasada bada, azkenien alde txar bakarra dekona da, ez dozela ofizialki, edo normalin ez dozela. Baina bestela txalotxeko da gora ipatzeko lana zalantzari parik. Bai, gure partez beti izala eskarrak diozuri, itzultzeatik. Kurioso ez da gizatik, pertzezen haukan Sifu Japonian gertatzen zala, baina ez Txinan gertatuko ezik, Josu komendatzen du, hori, txinatarrez jartzea audioa, pixat imertzio hori lortzeko, Gainera, txinatarra bi ematen dintula, alde batetik kantondarra eta bestea mandarina. Beira, detai horienekin. Ez da izatik pentsatzen Japonian zala. Berez, girotu ez dakit txinan dan, edo alako estatu batu, apur bete, girotxe berez izegaz. Garo, oinarritzen da arte martxalen film txinatarratan bat, ez? Jakitzen datuzko burure, baina Bruce Lee edo beste hainbat izelik ez. Eta gehien bat horrek hartzen deuz oinarri girotxerakoan. Ez gizun zertaz doan, alan dabe, bai gomendatu leike Amazon Primeen dauen Secret Level, ez? Horre telesaieko, dalako antologi bet bideojoku desberdinena. Eta bertan badauz Sifu natal bat, nahiko ondo adirazten dozaltzen dabena zertan datzan bideojoku, ez? Hori ikustu gaukeri badeko zue, gero jokueko izago azalduko duzue. Hori da, Secret Leveleko lehenengo denboraldiko bigarren atala. Zuzenean joalek ikustera, ez dago zetan besterik ikusi biharrik. Hori beba dauka honak Secret Levelek, zetan nadie, aparte dare. Hori da. Eta 10 bat minutxuten, ez dut uste gehiago irauten barik, atal horrek behintzet, bordeko zu, ondo azaldute.
Oso ondo. Oso ondo, hori da, baina albiste laburrak ez, aspaldiko partez, askotan ez Bai, dozko astirik emoten moten. eta egurra. Bai, eta lehenengo hain dakartera, justo, bueno, egunetan, inoz komentu izan dugu irratsaioan, ez? Bai, eta eso indala asko, Hori da, eso indala asko. Bai, odeiko zerbitzuek, bueno, batzuk gainberan dauzen, ez tekila arrakastaskorik, da zehazki, bai, patxo gendun Amazoneko, Amazon Prime eta Amazon Luna, ez, zerbitzuek. Eta guztu indela gitzi, nik neuken monitzen aukera bat, heldu jaten sagune gaitzik, batzuk erabiltzen biela, euren bideojokuen eskantzi probetan biela, ez badakizuen Amazon Prime orrain jute, ez, euren orraindeko zerbitzu hau orrain juz gero, Amazon Luna barruen bideojokuen katalogo murriztue dekozu. Besteak beste, oin gain hartin egon dire, adibidez, azkenengo Indiana Jones, Alan Wake bigarren agonda bebai, usteot, EA Sports FC 26, ez? Azkenengo FIFA begondala hortik, okersuna bien. Orain dela aste bete bi aste jarri zuten. Hori da, oin, bueno, arasokaz hasi gara, bai, burrizketak aipatu dabez Amazonetik. Eta, bueno, esan behar da, lainoko joku eta aparte, oza, horrein duzu Primeko arpidetxie, baina orain hartien horretaz aparte, zukzek jokuek erosteko aukeri egon da, zerbitzu honen barruen. Bueno, banakako joku honek danak kanpora doaz, ezingo gotoguz erosi joku gehiago holan, eta horretaz aparte, uste dut, deskargetako aukeri ebe kenduingo da bela, oza, jarositxe hausenak, kolako nasteren bat edo goda hortartien. Eta horretaz aparte, hirugarrenen saltok izen jokuek gehitxiko aukeri ebe kenduko dabe. Orain hartien, gogegaz edo ustote pik egon dela tartien bebai, ea bebai segurunik, hauren joku batzuk gehitxiko aukeri dugu Amazon Luna honetan, orduan horre kanpora doaz, eta azkenien gelitxuko dizena dire, Prime arpidetxigaz edo bestela Amazon Luna arpidetxigaz dala beste premium maila bat edo joku gehiagaz. Horretariko jokuek bakarrik geratuko dire. Claro, da hori dago, zide zoen dalagun batxok, nik aipatzen ziren, da meneri da haritzeri, igual Amazonek guzti gendune baino injer gehiago ez, odeiko bideojokuen zerbitzu honen barruen, baina murrizketa honekaz, moten dugu, igual, ez toakila horren ondo, edo ez tekila apustu zendori egitzeko asmorik, ez, epeluzela. Orduen, ikusi berko dugu honek zer esan gure daben, ia denpori egaz, ondoratzen dan, sozelan bizirik mantetzen dan, azken finean. Asko, Amazon Primeko arpide duen asko dauz, bai. Banak eta zerbitzu gaitzik, bai, telesaien zerbitzu gaitzik ez, telesaien da filmien zerbitzu gaitzik, orduen, berez, bai zimerko esan katalogo edo zerbitzu erakargarriz askontzat, baina ikusten dugu, igual Amazon ez dagoela prest euren bideojogun katalogo hau elikatzeko edo mantentzeko bintzet. Bai, Amazonek alako hainbat zerbitzu dauzka Primean barruan, batzuk funtzionatzen diote ondo, adibidez Prime Video. Bueno, horre uste publizitateak inda zerbait ontzala, baina, bueno, mazor funtzionatzen diote. Luna ematen du, haien ez dala haien beste lortzen ari, eta ikusi dugu oraingo aipatu dugu kaleratzeak edo ze hauekin, murrizketa hauekin. Eta ero baitare adiz bauka Spotifyren kompetentzietiko, kompetentzia komila artean Amazon Music uste dizena dula, zerbitzu hori ez doaki oso ondo, kriston txapa bialtz ematen ziaten korreotik probatzeko hori, ze Amazon Prime badauga, ez? Baina, ez ditu isten, beti hori iten du, zerbait aldatzen du, baina ez ditu isten, ez dakit aguantatzen duen. Nire kasuen, bai izan berot, nabigatzaile probetako oso horrez, zuzenien probetako keri motu dutxun. Bai bilez, hasi nintzenien, ja gero instalatu gure izin eban Google TV telebista baten. Eta hor, ja ez dago aplikaziorik. Biatu inbier izin eban Fire Stickerako, oda Amazonen, horrako APK bat, aparte, eta bertatik instalatu telebistan. Gero ondo biltzezan, garo, horre ja dekozu oztopo bat, eta askok ez da bestopo hori paseko, orduen. Ostras, eske ja, dekozunien zerbitzua eskaintzeko, ez? Baikozu APK hori, baikozu Android hori, ze bastozu sartu Play Storeen sozelan, edo nizarrakit, ez? Ja, baina azken finean pentsatu erzu Amazonek Chromecasta bezala berea daukala Fire Stick eta hortik negozio hori, eta nahiko blain batean negozio hori bultzatzea, ez? Karo, baina Prime Video... Mugatzen dozu beste. Bai, mugatzen dozu, osea...
Hori da, Prime Video dalakoak bai badauz Play Storeen, orduan segaitzik hau ez? Ja moldatuto badauz, duzun beste zer berezirik funtzionarazteko. Orduan, klaro, esago izin da purbet, bale, zerbitxo duko zue eta funtzionetan deu, baina aldi berien ez duzue zaindu, ez? Ez duzue helikatu bihar da moduen, orduan, jode, zelan gure duzu arrakaste ukitzi, ez daitz. Bai, erraroa. Bai. Eta, bueno, beste iparik, penia, Amazonena, iazlan geratzen da hau, edo iazlan geratzen orokorrien odeiko lainoko bideojokuen zerbitzuen paradigma hau, bueno. Azkalo, Igual ez da momentu, igual ez da momentua, baina, bueno. Hombre, Steam matxinekin, ez? Ja, bebai. Pantxan, eta gero bueltau da indartxoago. Bebai. Bueno, ikusiko dugu krisiak se pasatzen da, baina. Claro. Esaten dute, modelo baten momentu batean ez da funtzionatu. Esan zen. Hori joan zapatxe guztu krisisena, ez? Ramagaz eta hori dana, igual on ja hardwarea erosteko arazo deko guzela, ontxizeko zan momentu honen inguruko apostu betxeko bai, ez? Bai, gertatzen dana da, oin erak erosi dela rama. Hori de online jolastu behar baldin badago, ikusiko dugu. Eta berain datu zentroa beste hauzazutarako ari direla erabiltzen. Nik uste, nahi ala ez, zoritxarrez o zorionez, ez dakit zerrezan, etorkizuna lainoan egongo dela jolasa. Eta bertan ingo dala. Oraingo belanoaldi hauek ateraziana Luna, Googleek bere bazaukan izena izena gogoratzen, Nvidiana, hauek izan goda nik uste ez. Da behinek esan du bezala generazioa pasatuko dela arrakastari gabe, eta bere momentu eristen danean, non ja internetaren abiaurak eta ja oso nadianean eta konexio latentzia gutxi, gehi, agian jolas oso potentea gauden zeure ordenagailuan ibiltzeko, orduan igual paus hori emango deula. Baina, bueno, ez dut epe motz batean ikusten egia esan. Ez nipez, da eskerrak. Gauza asko altzen dituzu, horra pasatzen. Adiz, modak, ja, ahaztu. Ez litzatezke hortaz. Bai, ikusko dugu iazlan. Ikusiko dugu, hori da, euskalo. Osea, igual hartuko dago beste kutsu bat, kolekzionistagoa, izango da retroagoa, baina ez dakit, igual beste garrantzi bat eukiko dago, ez? Eukitziak zure kopia, zuria izatiak, txian mantentzia. Igual egongo di bi aukerak eta bat izango da masiboagoa, batez ere gauza multiplayerretarako taula, eta igual beste batzuk geratuko die, ez dakit. Baina ez da izango teknologiak ez da belako baimentzen, izango da beste errezoi batzu baitik, seguramente, aurrenago. Ikusiko dugu. Bueno, erratzaia maitxe horretik beste albiste txiki pare bat itxina edo txutaz. Eta bata da, Level 5-en bideojokurik arrakastatxonetarikoan inguruko albiztia. Eurrekoan Level 5-ek, estudio japoniar, enpresa japoniar ezagun honek, bere oiko aurkezpena eman, bertan hainbat bideojoku itxi dezkuzen. Baina, nik uste saliek izin espero da bena dela Professor Layton barriz, Professor Layton alde New World of Steam. Orain hartien, Switcherako iragarritxe egon dela. Horretaz aparte, jakin dugu, PC-erako da PlayStation 5-erako ez deneko dela, uste lehenko aldize dela Professor Layton Nintendo kontsolatatik urteten dela. Berez, hau izen zanez, Nintendo DS-erako beste joku kasuala horretariko bat, puzzliek eta alako erronkatxuek aurkezten dozkuzen, alako nahiko aurkezpen politxegaz eta atal grafiko eta historizio politxegaz. Eta bueno, urte asko egon dire, Professor Layton barririk kaleratu barik, eta moten dugu ingoan, ja jauzi handi bete monda helduko dela gaur egun plataformatara. Ez dakigu noiz estrenikoan ondina, urten bai, baina ez dakigu datie. Baina hori ze, jarraitzu beharreko beste titulutxu bet. Bai, atera zanean Nintendo desian dabiltzen etzan, eta nahiko, divertigarria zan. Egia da gero formula asko esplotatu zutela, gauza berdina eskeniz, puzle ez berdina, baina basikamente berdina. Oraingoak ematen du alako mundu irudimentzioko, ez nahiz atrabitzen irekia ezaten, baina pixkat olako zerbait izan daitekela. Hasik ikusi berko dugu, formula berria ondo ateratzen zaien, edo ez, eta ero, estetika betiko nahiko estetika polita dauka, eta oso identifikagarria. Bai, nire horien estilo asko guztia bat gorrien Level 5-ena. Hor, espadak izun honi dira ebidez, Inazuma 11, hau futbol jokuen sagie, horren ardu da horren inguruko gauza berriz DLC-ren bat edo beste, eta iragarria bezala.
gero orkezpenien Snack Worlden remake, bueno, remastera gazta izar da, nolako zerbe eskaino dizkue, Fantasy Life, euren beste joku mitiko badala, Androiderako eta iOS-erako atal berri bet egongo dela iragarri dabe. Bueno, hainbat gauzatxu, horrek aipatuko dugu zero webunien. Bueno, Level 5 nik uste dut apurtazute geratzen dan estudizio japoniar oso potente badala eta joku handi asko itxi dezkuzela. Saio bukatzeko, beste estudizio japoniar batera pasten gara, tengo honetan, Steamera begiri jartzen gara. Ze justo azte santuen, segonek lehenengo gunetan, porraldiko lehenengo gunetan, iragarpen politxe itxi dezkuen Capcomekoak. Ze Resident Evil 2 eta Resident Evil 3 Nemesis klasikoak zein Breath of Fire 4 mitikoa Steam plataformara erun deuz. Hau da, nik aspaldi eskatzen eban gauza bat, ustot, irratzaien inoz komentizin dugu zelan Resident Evilen remake parezekaz, oso ondo horre plataforma talatan estretan dira, baina joko originalak alboratute izten biezela, esken duzen egungo plataformatan eukitzen, eta orduen, askertzeko, lan ekarri da bezan klasiko honek orain artean gogen egon dizela, berez, gogeko hobekuntxak azpatera aldu dire Steamera, espero otortik abiatute kontsolatan be ikusteko aukeri ukitxie, bentzet, zen ikustu posgarri izango zela. Eta horret aparte, Breath of Fire 4 be, nik esteko jokatute, baina betintxutaz gauza oso onak JRPG mitiko nori buruz, eta posteko hau be Steamera heldu izena, orduen ia apurke, eurreko baten be ikusten den duzen, Dino Crisis originalak Steamera heltzen, posalako gauzatxuek, ia Capcomek hori dana mobi dute, beste estudizio batzuk behan inbitan dizen. Batez be, PlayStation 1, PlayStation 2 aroko joku horrekaz, ez? Ander, Resident Evil pigiak remastera atera zioten, ez? Karo, enbien remake bigarrenana eta hirugarrenana. Oin zurrumurru dauz lehengoana datorrela barrio, eta bar. Resident Evil remake ikusi genduen GameCubeen, eta hori badau gaur egungo plataformatan bebai, baina oin atara da bena da lehenengoa, originala. Hori da Steamen ikusi duguna. Azkin hobekuntxakaz, bari, ez da, pantalla zabalantzako euskarrize, agintientzako euskarrize, olako guzatxu dekoz, orduen, bueno. Kasu honetan berriro erosiako bengoan, ez? Esan dozunez. Bai. Aztu zure aspaldiko CD hori berreskuratzen nahaz. Eso es, bueno, ero nik adidez bia badaukat, ez? Berria. Aha. Esaten dut. Hori polita izango zen, pila remake dauken oporitzea zaharra. Bai. Osa, zuketanik bio doko remake lander. Ja, baina ez da, originala aparte doa. Hori da. Bai. Bai, izan zeikela, ez? Ikusten dut ez dagoela super garesti, baina alata be, jo, Ja, estrenez ziren ustut arazoren bat edo beste gonzala batez be Steam Deckan edo zaitz, olako batera gartasun arazoren batzuk eukitzen bizela. Uste joan dizela konpotzen oso garespana bien. Baina, bueno, ia honekaz batera, eta beste ema joku be, hori izan dutena egungo kontsolatan, ornagailuetan ikusten, nik uste dut. Ja, behin gaur egungo belan aldizetara portieta, kitxigora gara mantentzi erraza dela, ez? Karo, Play bateko joku bet ekartzi gaur egunera, lan bat eskatzen dugu. Igual ez asko, baina lan bat eskatzen dugu. Baina gaur egun ja erraza da, ez? Portietie, mantentzi, orduen. Nik ustutan notxako positiboa ala, eta horiek be posigratzen dizela salmentakaz. Osa, azkenien lan txiki bat etxiarren, salmenta nahiko potentik lortu alda, bez? Hori da. Ba, bueno. Amentxe usten dugu, gaurkoa. Nigatxe bai, lusatu gara betiko lez, oza que usteko momentu aproposada bai. Oso ondo. Bueno, nik uste dut honekin pasatuko gala, hemen gure izaren bat erosaktibiako da, azkenengo bertxinorako, edo osorik ikusi duzunentzako, edo bestela be, igual bideoan, Euskalo nola geratuko dan, baina bestela ondo ibili, aste hona euki, eta datorren astera arte. Bai, bardin, datorren astean ikusko gara, bai. Animo porritzulerakin. Hori da.